Zorionak Jerbaizaren garaia Euskal Gipuzkoako txapelduna erlojuaren kontra, nola jundaguna? Eguna ondo junda, espero olako emaitza ateatzia eta oso ondo. Minutu bateko errenta, sendu irabaziezu eta etxean irabaziezu gaina. Hori da, nik karrera honen saioten naiz urtero eta postasun handiakin. Nolakoa da prestakuntza horrelako lasterketa bat irabazteko? Olako prestakuntzak bereziak izatea oso, nola urtean behin ititeun karrera hauek, preparazio diferente eukitzu behar. Eta ibilbidea bustita zegoen euria arriskuarekin une oro kudeatu beharreko faktore asko dira, ez? Hori da, nahi adidez tokau zait Zumere iristakoan eurila eta Zumaitik anonea euritan etorri behar. Zorionak. Eskerrik asko.